Gure ustez, ja nazioarteko Euskal Pilota Federazioan barruan gaude, guri eman digute bai Gernikako eta bai Bilboko txapelketa Liga de Nacioneseko izena duen txapelketa horiek antolatzea, eta gu barrena sentitzen ga, eta parte hartuko dugu ez bakarrik antolatzen, baizik baita ere Euskal Selekzioa bezala. Orduan guk hori horrela ikusten dugu eta horretan jarrituko dugu. Nik uste ez dakila inork ze espero dugun, ez? Guri sartu digute, ustez ez zigutela sartu behar. Agian internazionalari ez dakit zer esango dion, berriz ere errepikatzeko asanblea da edo ez dakigu. Eta zenbat luzatuko den, batzuk esaten dute 2 hilabete, 6 hilabete, ez dakigu. Ez dakigu oraindik gauzak atzeratzen ari dira, epe batzuk jarri dira, epe horiek ez dira betetzen nahi, luzatzen ari dira. Eta nik uste behintzat maiatza baino lehen, hau da, Gernikako txapelketa baino lehen zaila ikusten dut tasek olako erabaki bat hartzea. Ikusi beharko litzateke, orain, lehen aurka botatzu zuten herrialdeak berriz ere aurka botatuko duten, eta bozkatu ez zutenak ze egoeretan dauden. Ez dakigu, hori berriz ere lana inberko dugu, saiatuz gure alde bozka emateko, baina oraindik ez dakigu zer gertatuko den. Saiatuko bai edo bai jokatzen. Beste batzuk saiatuko dira bai edo bai guk ez jokatu ahal izateko, baina gu saiatuko. Eta behintzat, orain arte Nazioarteko Federazioaren babesa daukagu, guk ustez egin behar genituen gauz guztiak egin ditugu ongi, CSDB-ak ere esan digu egin behar genituen, bete behar genituen baldintza guztiak bete ditugula, beraz, ustez guk etxeko lanak egin ditugu. Orain bakarrik nahi dugu, legeak errespetatzea eta betetzea. Eta horrekin ez litzake inongo arazorik izango guk ezker paretan ofizialtasunez lehenengo aldiz jokatzea.